etortzeagatik. Gaur apirilaren 25ean, opila eguna dugun honetan osoko bilkura deituta daukagu, ohiko bilkura gaurkoa, eta aztergaien zerrendan baditugu 7 puntu, ez banago oker, 7 puntu. Bai gustatuko litzaidake lehenik eta behin, oroitzapen bat egitea. Krabilinen iraultzaren 50. urtemuga ospatzen da gaurkoan ere, opila eguna bakarrik ez, eta oroitzapen gisa edo horren inguruan aipamentxo bat egitea, eta beste alde batetik, azken udalbatzan, gertatutakoen arabera, uste dut interesgarria dela irakurketa bat egitea udalbatzaren nondik norakoa edo hitzartzen nondik norakoa nola araututa dagoen aditzera ematea. Eta horren inguruan arautegia irakurri nahi nuke, guztiok ezagutu dezagun, hemendik aurrerakoan ere, audio sistema ere berria da eta hitzartzeekin bata besteari hitza kentzen esaritzeko uste dut beharrezkoa dela. Eta honela aipatuko dut arau hau errege dekretu batean oinarritzen dela, hain zuzen ere 25/78 errege dekretua 1986koa, eta 94. artikuluan lehenengo puntuan esaten da, eztabaida sustatzen denean, alkateak edo lehendakariak aginduko ditu esku hartzeak. Honako erregla hauek betez. A. Hitza erabili ahal izateko alkateak edo lehendakariak baimena eman beharko du aldez aurretik. B. Eztabaidazteko proposamena azaldu eta justifikatu egingo da. Proposamena egin duen informazio batzordeko kideren batek edo gainerako kasuetan proposamena edo mozioa sinatzen duen korporazioko kideren batek bere izenean edo proposamena proposatu duen udaltalde edo organoen izenean. C. Ondoren taldeek lehen txanda bat kontsumituko dute. Alkateak edo lehendakariak zainduko du hitzaldi guztiek iraupen bera izan dezaten. D. Baten batek bere burua aipatutzat jotzen badu, alkateari edo lehendakariari eskatu ahal izango dio txanda bat emateko aipamenen arabera, eta txanda hori laburra eta zehatza izango da. E. Talderen batek eskatzen badu, bigarren txanda bat egingo da. Hori egindakoan, alkateak edo lehendakariak amaitutzat eman dezake eztabaida, eta txostengilearen hitzaldi batekin amaituko da. Hizlariak bere proposamena berretsi edo aldatuko du labur-labur. F eta F, lehenengo puntu honetan, lehendakariaren etenaldiak baino ez dira onartuko eztabaidatutako ordenera edo gaira deitzeko. Bigarren puntuan, korporaziokideek eztabaidaren edo zein unetan hitza eskatu ahal izango dute ordena arazo bat planteatzeko. Aplikatu beharreko araua aipatuz. Lehendakariak bidezkoa dena batziko du eta horregatik ez da eztabaidarik sortuko. Eta hirugarren puntuan, idazkaritzaren edo kontu hartzailearen ardura duten funtzionarioek eskua hartu ahal izango dute, baldin eta lehendakariak hala eskatzen badie, aholkularitza teknikoa emateko edo kontzeptuak argitzeko. Funtzionario horiek uste badute eztabaidatutako puntuaren legezkotasunari edo aurrekontu ondorioei buruz zalantzan jar daitekeen gairen bat planteatu dela, lehendakariari eskatu ahal izango diote hitza, erabil dezala korporazioari aholkuak emateko. Eta bigarrenik eta laburragoa, 95. artikuluan, aipatzen da lehenengo puntuan, alkateak edo lehendakariak korporazioko edozein kide deitu ahal izango du ordenara, baldin eta korporazioaren edo korporaziokideen erakunde publikoen edo beste edozein pertsona edo erakunderen duintasunari iraingarriak zaizkion hitzak edo kontzeptuak erabiltzen baditu. B. Etenaldiak egitea edo beste edozein modutan bilkuren ordena aldatzen badu. Eta C. Hitza eman gabe edo kendu ondoren erabili nahi badu. Eta bigarren puntuan esaten du bilkura berean 3 dei egin ondoren, eta bigarrenean hirugarren dei baten ondorioz ohartarazita, lehendakariak bilera egiten ari den lokaletik alde egiteko agindu ahal izango dio
kanporatzea gauzatzeko egokitzat jotzen dituen neurriak hartuta. Hauek dira, bi artikuluak arautzen dutenak udalbatzetan izan behar diren debateak, eta, bueno, espero dut guztiok barne hartzea udalbatza modu egokian jardun ahal izateko. Hau irakurririk, hasiko dugu eguneko aztergaien lehenengo puntua, eta idazkaritzatik dator 3 bilkuretako akta onartzeko proposamena. Akta hauek dira 2023ko azaroaren 23koa, 23ko abenduaren 20koa eta 2024ko martxoaren 21ko aktak. Guztiok jaso ditugu eta ez dakit aipamenik egin nahi den. Onartuta emango ditugu beraz 3 akta hauek. Eta pasako gara bigarren puntura. Alkatetzatik 2024ko lehenengo hiruileko informazioaren berri ematea. Ordaintzeko batazbesteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuzioa. Hemen jaso dituzute hainbat txosten diru zaintzakoak, eta txosten hauetatik ondorio ostatu dezakegu edo berri eman dezakegu 2024ko lehenengo 3 hilabetetan 3 milioi eurotik gorako ordainketak egin direla udalaren aldetik, batazbesteko ordainketa epea 12,78 egunekoa dela, kontutan hartuta bai Hondarribiko udalarenak, bai Hondarribia Lantzenenak eta Arma Plaza Fundazioarenak ere. Gogoratu behar dut, 30 eguneko epea dela ordainketak egiteko araututa dagoen epe gehienezkoa, eta kasu honetan Hondarribia Lantzenen aldetik 40 eguneko epean egin direla batazbeste ordainketak. Beraz, erronka badaukagu hori ere zuzendu ahal izateko. Eta exekuzioari dagokionean, lehenengo hiruhilekoan aipatu nahiko nuke, diru bilketa 4.400.000 eurokoa izan bada, ordainketak 3.400.000 eurotik pasatxokoak izan direla. Hau da, berri ematea lehenengo hiruhileko kontuen inguruan. Norbait galderarik? Berri eman da beraz. Eta pasako gara 4. puntura. 3. puntura barkatu. 3. puntua baitare alkatetzako puntua da, eta bertan udal argitalpenak saltzeko prezio publikoak ezartzeko akordioaren aldaketa onartzeko proposamena da. Gogoratuko duzute, otsailaren amaieran egindako udalbatzan, onartu genuela udal argitalpenak saltzeko edo saltzeagatik prezio publikoa ezarri eta ordenatzeko akordioa. Eta Hondarribiko udalak 2 argitalpen berri egin dituenez, akordio hori aldatu egin behar da, bere eranskinean 3 bat eranskinean, izan ere sartu nahi ditugu beste 2 liburu hauen prezioak. 2 liburuak dira hain zuzen Hondarribiko kaleak batetik, bai euskerazko eta erderazko bertsioan, eta beste alde batetik pertsona izatearen balioa. Aurkeztu zaizkizue txostenak, non egiten den bai diruzaintzako eta kontu hartzailetzako balorazioak, bertan jasotzen dira zeintzuk izan diren liburuaren kostuak eta prezio publiko hauek ezartzearekin zeintzuk izango diren udalak jasoko dituen defizitak, nola justifikatzen ditugun defizit hauek interes orokorreko liburu direla argudiatuta, eta horren baitan erabaki da jartzea Hondarribiko kaleak liburua 30 eurotan salgai, bai euskeraz eta bai gazteleraz, eta pertsona izatearen balioa ere 20 euroko prezioan jartzea proposatzen da. Beraz, norbait galderarik edo argipenik behar badu.
prezio publikoak ezarri eta antolatzeko akordioa aldatzeko proposamena bere 3 puntu bat eranskinean aldeko bozkak. Aho batez onartua eta espero dezagun lehenbailen bi liburuak salmentan izatea. Nortasuna sendotzeko batzordetik 4. puntuan Amaiur eta Hondarribia senitartzeko onarpen proposamena daukagu eta horren inguruan hortzi eman nahi nioke hitza. Arratsaldeon guztioi. Dakizuen bezala, azkenengo hilabeteetan lanketan ibili gera, Hondarribia eta, bereziki, Hondarribia Nafar Erresuma izateari utzi ziola 500 urte betetzen diren hontan, ekitaldi berezi baten inguruan murgilduta gaude. Eta nolabait, apirileko hilabete hontan, burutu ditugun ekimen desberdinei, nolabaiteko bukaera emateko edo, badaukagu hitzordu berezi bat larun batean, eta hona ekartzen dugun proposamena da bereziki, dakizuen bezala, Amaiur eta Hondarribia, Hondarribia eta Amaiur senidetzeko proposamena, ez? Bai pixkat, sakondu gabe do, nahiko nuke testu ingurian jartzeko, data historiko batzuk edo aipatu, ez? Esan bezala, 2024ko apirilean betetzen dire, o beteko litzateke 500 urte, ez? Nafarroko Erresuma izateri utzi geniola. Data zehatz jakin batzuk edo, hor daukagun ja tekstuan jasoak aipatzeagatik, eta 16. mendeko bloke honetan edo aipatzeagatik 1512 urteko urtea daukagu. Urte hortan Gaztela eta Aragoiko tropak Nafarroko Erresuman sartu, eta ordurako Nafarroko aliantza sinatu zegoen frantsesekin. Beste data esanguratsu bat izango genuke 1521 urtekoa. Nafar Erresumak hor birkonkista burutzen dute, eta ia hamarkada luzez okupaturiko lurrak berreskuratzen dituzte. Urte hortan bertan, Noaingo gudan porrote egingo dute, eta Nafar Erresumak Pirineoak gurutzatu, eta, Frantziar eremura edo pasatzera behartuak daude. Urte hortako urriaren 2an, Amaiurko gotorleku nagusia eta urriaren 19an Erresumako portua Hondarribia berreskuratzen da. 1522 urtean Ludez izenez Hondarribiko gobernadore izendatzen du Nafar Erresumak. Urte berean, Carlos Bosgarrenak beste erasoaldi bat abiatzen du. Eta uztailaren 19an, Nafarroko azken porrota iristen da, Amaiurren. Eta bitarte hortan, setiaturik geratzen da Hondarribia, eta 1523ko otsailean setio altxatzea lortzen da, nolabaiteko hornidura iritsi arte. Azkenengo data edo, esanguratsuena daukagu, 1524 urtea iritsita, urteterdiko borroka krudelen artean, negoziaketarako bideari ekiten diote, eta apirilaren 29an indarrean sartzen da Hondarribiko barkamena. Nafarroko Erresumaren azken portua Gaztelaren eskutan geratu zelarik. Azken gaztelua beraz, eta azken portua galtzen dira, eta Nafarroko Erresumaren gainbera etortzen da. Esan nahi du, nolabaiteko ez, baizik eta ze lotura zuzena izan zuten gertakarioetan Amaiur eta Hondarribiko pasarteek edo data horiek, ez? Amaiur eta Hondarribiko porrotek etorkizun beltzaera kondenatu zuten Erresuma, eta horrekin bat, ordurarte zurten garrantzi estrategikoa galtzen da. Kontestu hori aprobetxatu nahi dugu, eta data horiek proposamen hau gaurko udalbatzara ekartzeko. Aurretik batzordean ja pasata dugu, eta testuaren oinarri hortan, lanean jardun gera, ez? Hau esan da, ikusten dugu Nafarroko Erresumaren pasarte historikoa Amaiur eta Hondarribik idazten dutela. Gure aldetik, gure ekimenez, Hondarribiko udalaren izenean ekarri dugun ekimen hau, nahiko genuke gure historia azpimarratzea, nolabait bere hortan pasatzea baino, hori goraipatu nahi dugu, eta horregatik ere proposamen hau. Dakizuen bezala, udalaren izenean azken gaztelua, azken portua ekimena burutu dugu.
Aprobetxatu nahiko nuke biharko hitzaldirako gonbitea egitea, zue guztioi eta herritar guztiei, Aitor Peskadorren hitzaldia izango dugu, eta guzti honekin batera zenidetzaren proposamena. Eta iniziatiba hau hartzen duguna, ekimen hau hartzen dugu, eta galdetuko dute bate baino gehiagok, agian, edo agian ez, zertikan zenidetu Hondarribia eta Amaiur. Batetikan ikusten dugu lotura historikoa nabarmena dela, badaukagula. Gero bestetikan modu naturalean ere bai, eta natur ikuspegitikan badaukagu lotura hidrologikoa, Bidasoa ibaiak batzen gaitu, eta uste baino barrurago lehenago hasten da Bidasoa ibaia, Errekatxipin Amaiurren, eta Txingudiko badian itsasoratu. Lotura kulturala ere dakigun bezala badugu, hizkuntza, euskara nola ez, eta garai baten ere bai, pilota jokamoldea laxoa den bezala, eta jasoa den bezala 1879 urteko lamina, ez? Gustavo Kolinen laminak. Honekin batera nahi duguna da Hondarribia, Amaiur eta Baztango baiara bertako harremanak sendotu. Oinarriak baditugu, eta naizta elkarren alboan bizi, urruti baino gertuago bizi nahi dugu, urrutira begiratu nahi dugu, baina bertakoa ezagutuz. Egia da, eta gure artean eritzein dugu batzordean, hau abea puntu bat da, hau ez da helmuga bat, hasiera bat da, egia esan, eta zenidetze honekin erronka bat badugu, ardura bat daukagu, eta lekukoa hartzen dugu, eta nolabait ere lekukoa hori mugitu edo pasa nahi dugu gure artean eta generazio berriei, ez? Nolabait, Hondarribiko herria, Amaiur eta Baztango baiararekin belaunaldi desberdinen arteko harremanak sendotzeko eta elkar ezagutzeko. Bueno, amaitzeko, egia esaten badizuet, ekimen hontan, hartu dugun iniziatiba hontan, eta guztiok partekatu dugun ekimen hontan, bide lagun izan ditugun alderdi politikoei eskerrak eman nahi dizkizuet, aprobetxatzen dut ere bai, larun batean izango dugun zenidetze ekitaldi hortan, denak ondo pasatzea eta ondo batetzea, eta guztiok elkarrekin jarri dezagun lanean, eta besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko Hortzi, salduko dugu txanda bat, EAJaren izena. Alba da, alkate jauna, ingogu aipamen bat eta galdera bat. Vale. Batez ere, mila esker Hortzi dituzun azalpenengatik, eta gure aldetikan batez ere nahiko genuke aipatu duzun moduan, batez ere interesgarri iruditzen zaigu, bai Batzan baiara, bai Bortziri eta Txingudi badia, dena Bidaso aldea hortan deitzen zaion hortara elkartzea. Bai historikoki dagola, naturakin dagola eta kulturalki. Ne ustez gauza asko dazkagu guria dienak eta beraiek guria dienak ere bai, hizkuntzan aparte, eta bai kirolean, bai korotan gero laun batean entzungo ditugunak, eta ez izatea aipatu zuen moduan zenitartze bat eta urte batean jatzea. Honei jarraipen eman behar zaio, eta nahiko nuke hemen gauden alderdi guztiak gaudenak gaur egun udaletxe honetan, lekuk hori hartzea eta jarraitzea horrekin. Honekin etezan, bere garaian egin genuen moduan Peñiskolakin eta 25. urtean egin genuen kultural eta kirol aldaketa bat eta hor gelditu zen, horreri ere ez hola gelditzea eta batez ere jarraipena ematea. Ez dut esaten urtez izan behar dinamika, baina bai dinamika bat jartzea. Interesgarria da, aldugu bai kirolian eta bai kulturan alditugu gauza asko egin eta politika alde batea utzita. Horregatikan gure aldetikan aldeko boto jasoko du zenitartzeko aukera hau eta galdera da lagun bateko ekitaldiengatik. Anderrek aipatuko ditu. Eskerrik asko. Bueno, esan bezala, hori niri oso proiektu polita iduritzen zait, niri taldeari. Oso interesgarria gainera Hortzik aipatu duen bezala hau hasiera bat da, eta horreri hartu jartzaio. Gure galdera da azkenean, zer izango den larun bateko protokolua. Zein izango den. Orain arte ez dugu gaur osteguna izan ta,
larun bateko gonbidapenarik zuzenarik ez dugu jaso, eta prentsa horretan ez dugu ikusi korporazioaren presentziari buruzko ezer, bakarrik alkatearena. Orduan, egiteko moduak hobetzeko intentzioarekin eta formak ez direlako tontakeriak, uste dugu egokiena, gure ustez, horrelako kasuetan jaietan egiten den moduan, mezu bat zinegotzei zuzenian bidaltzea izango zela protokolo argituz. Jaitan badakigu egunero, non, noiz eta nola gonbar geren. Era berian, gainera jaiak kontutan izan, urtero direla eta hori gogoratzen dela, gehiago, arrazoia handiagoa, horrelako gauza noiz benka egiten diren horrelako gauzetan. Gainera beste erakunde ilustratu zaie gonbidapena eta gu bertakoak ez dugu jaso, zuzena ez. Badakigu presaka prestatu dela dena, argi dago, ikusita gaur onartu behar dugula larun batearako prest dagoen zerbait, baina hori ez aitzakia eta gauza txukun egiteko protokoloare zaindu behar dugu. Hori da gauza, eta orduan, larun batean gure papera zein izango den jakin nahiko genuke. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, Alderdi Sozialistaren izenean, Noemi? Bai. Nosotros vamos a votar abstención en esta moción sobre el hermanamiento. En la recopilación de datos históricos nosotros hemos pedido asesoramiento porque ni yo sabemos suficiente de historia como para poder rebatir los hechos. Entonces, dentro de nuestro grupo municipal hay un historiador, no el grupo municipal, sino de la agrupación, hay un historiador y le hemos pedido que nos asesore. Entonces, bueno, nos ha recogido datos sobre el contexto histórico y nos los voy a leer ahora, pero bueno, los publicaremos en las redes sociales para que quien esté interesado lo pueda leer. Sobre la moción, nos parece que la lectura nos arroja una visión un poco sesgada de la historia en la que se valora el año 1524 como la pérdida del último puerto de Navarra, cuando en sentido estricto se perdió en 1200, y se obvia por completo el contexto en el que se desarrollan los acontecimientos. Es cierto que esta pretensión de recuperar Hondarribia como puerto de Navarra ha sido recurrente a lo largo del tiempo, incluso en 1936, tras la ocupación de Guipúzcoa por los sublevados. También hubo una serie de propuestas en este sentido que no llegaron a prosperar. Desde el Partido Socialista de Hondarribia no tenemos nada que objetar al hermanamiento de Hondarribia con Amaiur, pero dado que se cometen una serie de errores históricos y una serie de inexactitudes en el planteamiento de esta, pues nos vemos obligados a abstenernos en la votación. Eskerrik asko, Noemi, Bilduren izenean, Garoa? Bai, kaixo, arratsaldeon. Gaur gure herrian Amaiurrekin sanitartzeko proposamena ekartzen dugu, lehen esan den bezala ez, orain arte gure herria bakarrikan peñiskolarekin sanitartua egonda, eta kasu horretan arrazoia herri bildua, ez? Gure harresi inguratua izan da, azken finean mugako herri bat garelako eta Bidasoa ibaia kontrolatzea izan delako gure herriaren funtzioa mendetan zehar. Historiak hala erakusten digulako. Gure herrian gerrak, inbasioak izan dira, mugako herri garenez, hori da lehen aipatu dana, eta gaurre Amaiurrekin sanitartzeko proposamena dakarkigun honetan ere, gure herriaren historiari begiratzen diogu, nondikan gatozen. Iragan horrek aspaldi lotu zigulako. Historia ikuspegitik, hizkuntzatik, euskara noski, Bidasoa, eta daukagun arlo kultural hori. Baina jarri nahiko nuke mahai gainean, ez? Bi herrien arteko lotura hain aspalditik etorrita ere memoria berreskuratze lan handia egin behar izan dela herrigintzatikan historiaren errelatoa berreskuratzeko. Hau da, argi dago Bidasoak elkartzen gaitula, argi dago euskerak elkartzen gaitula, badugula kulturalki lotzen gaituna, baina Nafarroako erresumako azken gotorlekua Amaiur izan zela eta Hondarribia azken kaia 1524ean, eta horrek gero ere ekarri zuela Nafar erresumaren gainbera, hori ez daukagu herri mailan oso barneratuta eta herriaren inguruko azalpen kronologikoak ere ikusten baldin baditugu Arma plazan datu esanguratsuak, datu hau ere ez da agertzen, ez? Beraz, historiaren errelatoa, gaur egun idatzita dagoena argi dago eta gaiendu dena, ez dela gaur hemen ere
ekarri nahi dugun hori. Gogoratze hori, Nafarroaren parte izan ginela eta Amaiurreko gazteluan ikusten genuen lelo hori. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Eta horrek erakusten digu historiaren errelatuaren berreskuratze horrek ulertu nondik gatozen. Beraz, gaurko senitartze proposamenarekin gure herriaren historiaren berreskuratze ariketa garrantzitsu bat egiten dugula iruditzen zaigu EH Bildutik, eta hortaz aldakeen bozka aldekoa izango da, baina aprobetxatu nahiko genuke ere eskerrak emateko. Eskerrak emateko Amaiurko herriari, bisita egin genunean ere oso ondo adierazi ziguten bezala zenbat urte daramaten gazteluaren inguruko berreskuratze hori egiten, kontutan hartuta 300 herritar baina gutxiagoko herri bat dela, eta ordan Amaiurko herritarrek, Baztangoek, Arantzadikoek, beste 11 euskaltzalek gazteloaren baitan egindako lan horri esker, gaur gaudelako gu hemen, bestela ere historian pasako zen, akaso ere jakin gabe, borondatezko lan hori. Eta ezin aipatu gabe utzi, Amaiurrera joan ginenean ere oso argi gelditu zena gure herritar Enrike Lekonak Amaiurren pasatako orduak eta dedikatutako denbora guzti horiek. Uste dut gaur pozik eta harro sentitzen dugula eta gaur gure udalbatza honetara Amaiurrekin sanitartzeko proposamena ekartzea. Eskerrik asko. Mi esker zuri Garoa. Galdera bat jarri da mahai gainean, hortzi. Bestela, soilik aipatu, bestela gaur arratsalde udalbatza hau bukatu ostean ezpada bihar goizean lehenengo orduan jasoko duzutela larun bateko ekitaldirako aurrikusita dagoen egitaraua eta egin beharrekoak. Besterik gabe, barkamenak eskatu, presaka ez, lankarga suposatzen du, orduan gauza batek eta bestekin, eta bihaltzeko nintzen Gonzalori egin dugun eskaleta, eta hori antzila, baina besterik gabe, orduan hango gara, hoxe. Gauza da, konstiente gerela, baina ez dugu eskatzen ez daren horbait, trajeatua bi mazerokin etortzea itxera invitazio bat ematera, ez da biharrik, baina mezu zuzen bat, uste dut biharrezkoa dela, horrelako gauzetako. Eskerrik asko eta jasoko da. Beraz, bozkatuko dugu proposamena, Amaiur eta Hondarribia senitartzeko onarpen proposamena bozkatuko dugu, aldeko bozkak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Eta pasako gara hurrengo puntura, gobernu organoen kontrolei dagokiona. 5. puntuan, 2024ko 1067 zenbakiti, 1272 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematearen inguruan, galderarik baduzue? Dekretu hauek berri eman da, pasako gara 6. puntura, eta hau azkeneko udalbatzarekin lotura zuzena duen, eta honela adostu genuen azkeneko udalbatza aurreko bozeramaile batzordean, 988/2024 zenbakiko alkate dekretuari buruzko azalpenak ematearena. Eta kontu honetan, dekretu hau azken finean, azken udalbatzan eztabaidatu genuen ere, baina eskatu zenez bozeramaile batzordean gaur eztabaidatzea, Mendeluko lezoien lanei buruzko dekretua da, eta hasiera batean egingo, 11 horriko dekretu bat da, eta saiatuko naiz laburbiltzen aldudan gehien. Kontu hau abiatzen da, 2024ko otsailaren 19an, udalean sarrera erregistro bat aurkezten delarik, lezoiak eta bidea behin-behinean konpontzeko presazko baimen eskaera batekin, Mendeluko hainbat bizilagunek sinatzen dutena,
Eta kontsulta horri erantzun zitzaion aipatuz egin nahi ziren obrak jarduketak itsas lehorreko jabari publikoan, babes sortasuneko eremuan, lehentasunezko fluxu eremuan, uholde arriskuko eremuan, jabari publiko hidraulikoan eta ibilgailuak zaintzeko eremuan daudenez uraren Euskal Agentziak eta Gipuzkoako Kostaldeen Zerbitzu Probintzialak emandako administrazio tituluak eduki behar direla aldez aurretik. Eta dagozkion administrazio baimenak lortu ondoren, dagokion obra lizentzia eskatu beharko zaiola udal honi. Eta dagozkion segurtasun eta osasun neurriak kontutan hartu beharko direla obra baimena eskaerarekin batera aurkeztutako dokumentazioan. Otsailaren 29an aldiz ura agentziak baimenik gabe lezoiak handitzeko eta altxatzeko egindako jarduketei buruzko txosten bat helarazten dio udalari, eta bertan aipatzen da errekan basurak eta hondakinak eta errekaren mantentze lanak gertatzen ari direla. Kontutan hartuta aipatutako hondakinak kudeatzea eta kentzea udalaren eskumen esklusiboari dagokiola Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2006 legearen 17. artikuluan aurreikusitakoaren arabera egoera horren berri ematen zaigu, arazo ahalik eta lasterren konpontzeko osasungarritasun publikoaren eta ingurumenaren mesedetan. Batez ere inguruko baratzetan ikusi ditu ura agentziak hondakin pilaketa eta metaketarik handienak. Aurrera eginez, martxoaren 7an, udaltzaingoan dei bat jasotzen da, Mendeluko erreketako batean egiten ari diren obra baten abisuaz jabetzeko, eta udalean zegoen dokumentazioa aztertu ondoren, arkitektu teknikoak udaltzaingoari jakinarazten dio obra horiek ez daukatela dagokion obra lizentziarik, eta egun horretan bertan udaltzaingoak obrak eten egiten ditu. Udaltzaingoak noski ateratako argazkietan eta idatzitako partean ikus daitekenez 2 pertsona ziren lanean ari zirenak, eta aipatutako etxe bizitzaren ondoko orubetik lurra ateratzen ari ziren eta errekaren luzeretarako ertzean jarriz dikearen altuera handitzeko asmoz. Hurrengo egunean, martxoaren 8an, udaltzaingoak beste parte bat idatzi zuen, aipatuz, Josu Langile kaleko zubi batetik gertu obrako zabor legar artifizial material volumen handia ikusi zutela, eta antzeuden langileek adierazi zutela material horrekin konpondu nahi zela kale hori baratzekin lortzen zuen bidea izanik. Eta hala ere agenteek ez dute ikusten bidea konpontzearekin lotutako lanik egiten ari direnik. Errekastoaren ertzean aldiz, altzairu korrugatuzko pikotxa jarri direla ikusi zuten bidearen luzera osoan. Ikuskapenaren unean 15 metro lineal inguru dira bertan hainbat material jarri direnak, pikotxen kontra eta material horien kontra zabor legar artifiziala dike moduko bat osatuz. Aipatzen da ze eremutan egiten den, eta agenteek berriro ere obrak eteten dituzte. Martxoaren 9an, 3. egunez, beste ikuskapen bat egin zuten eta agenteek pertsona bat eskorga batekin lanean ikusten dute eta horrela jasotzen dute obrak 3. aldiz eteten dituztelarik. Hemen aipamen bat egiten da hainbat lege diren inguruan eta bereziki lur eremuaren Lauaizeta eta Zubieta enpresaparkearen lur eremuaren inguruan egiten dituzte bai arau subsidiarioetan nola jasota dauden lur horiek, eta aipatzen da baita ere dekretuan eremuak uholde arriskua duela, 100 urteko errepika denborarekin eta lehentasunezko fluxu eremuaren barruan dagoela. Bestalde eremuak itsaso eta lehorren arteko jabari publikoari eragiten diola, aipatutako errekaren ertzetan duen mugaketagatik eta babes sortasunagatik. Ondoren aipatzen dau
uren legearen arabera, arroko erakundeei dagokiela jabari publiko hidraulikoari buruzko baimenak emateko eskumena. Aipamena egiten da baita kostaldei buruzko legean nola jasotzen den, defentsa obrei buruzko baimen eskaerak Gipuzkoako kostaldeko zerbitzu probintzialera zuzendu behar direla. Eta azkenik lurzoru eta hirigintzari buruzko legean hainbat aipamen egiten dira, hainbat artikuluren aipamen egiten dire, ez? Eta 207. artikuluaren arabera jarduketak hirigintza lizentzia behar duten ekintzatzat hartzen dira. Presak edo putzuak eraikitzeko, ubide publikoak eta bide publiko naiz pribatuak babesteko edo zuzentzeko obrak direnean. 219. artikuluan ezkutukotzat hartuko dira lizentziaren xede diren jarduera guztiak, legean eskatutako administrazio titulu legitimitzaileak kontuan hartu gabe edo horiek alde batera utzita edo urratuta egiten direnean. Beraz, aipatzen da, baimenik gabe gauzatutako jarduerak ezkutukoak direla jotzen dela. 220. artikuluan aipatzen da alkateak era batera edo bestera ezkutuko obra edo erabileren berri izaten badu, obra edo erabilera horiek berehala etetea aginduko duela. Eta 221. artikuluan, labur saiatuko naiz azaltzen luze xamarra baita, ezin dela obra jarduketa bat ezin bada legeztatu, posible da alde batetik edo legeztatzen da, legeztagarria denean, edo ezin bada legeztatu, 3 aukera ezberdin ikusten ditu. Alde batetik obra eraistea eta lursaila jatorrizko egoerara leheneraztea behartu behar dela, erabilerak behin betiko etetea eta bidegabe eraitsitakoa berriro eraikitzea behartu behar da. Arkitektu teknikoak alkateari jakinarazi zionean gertatzen ari zen guzti hau, alkateak ezinbestean sinatu behar izan zuen, sinatu dituen, bai aurreko udalbatzan eztabaidatu ditugun dekretoak, baita gaur eztabaidatzen ari garen dekretu hau ere. Eta aurreko udalbatzan jasotako dekretuak aipatzen zutena zen egindako obrak ezkutukoak zirela, alde batetik, obrak berehala gelditzea agintzen zela eta 15 eguneko epean egindako lanak eraistea agintzen zela. Berriro aipamena egiten da zortasun horien erakundei jakinarazi egin behar zaiela eta behin horiek baimentzen baldin badute obraren egitea, dagozkion administrazio baimenak lortu ondoren, dagokion obra lizentzia eskatu beharko dela Hondarribiko udalean. Eta hori guztia egin ez denez, zehapen espediente bat hasiko dela erantzukizunak argitzeko gertakariak hirigintzako arau haustea izan baitaitezke. Gaur jasotzen ari garen dekretu honetan, edo berri ematen ari garen dekretu honetan, zuzentzen da 2 pertsona eta erakunde batengana. Izan ere, aurreko dekretuan argipenak eskatzen ziren lurzoruen jabekideei, baina udaltzaingoaren parte horietan puntu batean aipatzen zen, eta horrela jasota dago dekretu honetan ere, udaltzaingoa martxoaren 7an eremura gerturatu zenean, Mendeluko eremura gerturatu zenean, gogoratu lehen aipatu dudan bezala bizilagun batek deituta gerturatu zela, han lanean zeuden 2 kideek aipatu zuten bazutela bai ura agentziaren baimena eta bai hemen dauden 2 zinegotzien baimena ere. Eta horregatik identifikatu zituzten lanean zeuden 2 pertsonak eta haiei eskatu zaie azaldu dezaten zergaitik egin dituzten lan horiek, eta ondoren dekretu honetan aditzera ematen dena da 2 zinegotziren eta ura agentziari zuzenduko zaiola baita ere informazio eskaera bera
han lanean zeuden pertsonei luzatu zaien informazio eskaera bera. Eta horregatik, 10 eguneko epea eman zitzaien, 3 pertsona edo 2 pertsona eta erakunde horri informazioa azaldu zezaten gertatutakoaren inguruan, ondoren hartu behar badira urratsak edo neurriak baloratzeko. Norbait galderarik, azalpenik, behar, alderdi jeltzalearen izenean, Gonzalo? Ni aipamen bat, ja izen horietakoa neria denez, aipamen bat ingo dut. Bat argi utzi nahi dut, bere garaian batzordean, martxoak 14 indako batzordean, hartzen duten moduan, el señor Carrión afirma que ni él ni Ura, que se persona en el lugar, dieron autorización alguna. Horren arira, apirilak 9 Ura sartzen du bere txostena. Las visitas realizadas en la zona por personal de Agencia Vasca del Agua no se ha detectado que con los trabajos señalados se haya generado daños al dominio público hidráulico. Eta guain galdera. Bigarren dekreto honekin, bai Josu, bai Ura eta bai ni azaltzen garen izenean, noraino iritsi nahi duzu, Igor? Alkate jauna, eskerrik asko. Eskerrik asko, Gonzalo, beste galderarik, txartzerik, alderdi sozialistaren izenean, Josu? Bai, bueno. Nire aldetikan, zenengo batzarrean, nahiko argitu nun nire itxia zeintzan, eta nun dira jo behatzun. Dana dela, en todo caso, ante la instancia que se me presenta por parte del secretario con el decreto, yo hace aproximadamente, no sé si son una semana, he presentado un escrito en el cual voy a dar lectura y va a constar en acta, me refiero en el pleno, lo que yo pienso de la situación, lo que de alguna forma planteo. Al Ayuntamiento de Hondarribia, Secretaría. Alegación al expediente 2024 ZZZ U0062. Referencia tal. Decreto 2024-988. Recibido el decreto del 2024-988 de la Alcaldía, en el que se me posibilita para hacer alegaciones al mismo, en vista del cual, como mejor proceda en derecho, procedo a la fórmula siguiente. Alegaciones. Indicar que antes de emitir el mencionado decreto no se haya producido una conversación previa en el intercambio de información en relación a las diferentes partes de la Guardia Municipal, así como facilitarme los informes que dan al inicio del procedimiento abierto con el objetivo de aclarar las dudas sobre la situación en la que me encuentro junto con otros compañeros. En el decreto 2024-988 se menciona una serie de parcelas numeradas, por ejemplo, 90093, 96006, 9700215, 9700214, 9700212, 9700211 y el 9700210, que desconozco cuáles son. Manifestar y lamentar que durante varios meses el equipo de gobierno, a pesar de nuestras diferentes notificaciones y de una solicitud de intervención el mes de octubre del 2023, no se nos haya contestado a la solicitud de 4 puntos que planteamos desde la constitución de una mesa hasta la intervención preventiva en referencia a las inundaciones de Hondarribia, en este caso y en caso concreto a posteriori. La iniciativa de varios vecinos, con una recogida de 130 firmas, ha sido el detonante para que se haya podido a posteriori un plan hidrológico y la puesta de sacos en la regata de la ría para evitar las inundaciones a casas y garajes. Cuarto, considero que antes de emitir este decreto, que habla del mal estado de la regata, algo que no es de ahora, mejor hubiera sido que ante las situaciones vividas y que viven los vecinos, se hiciera público un decreto con una orientación en positivo y que trate de resolver la situación con una intervención efectiva y desde la cercanía. Lo que se busca es
poner fin a esta situación y no estar permanentemente buscando responsables y en un caso matando al mensajero. Por todo lo cual solicito se anule el mencionado decreto y se busquen soluciones efectivas a un problema real de los vecinos y vecinas de Hondarribia con una acción efectiva. Firmado Josu Álvarez Llegui, una de las personas que de alguna forma estoy en el asunto. Esto está registrado. Me imagino que lo tenéis. Punto. Beste hitzartzerik? Ez? Bueno, galdera bat egin zaidanez noraino iritsi nahi dudan nik, ez da, nire nahia irakurri dizuedan bezala lurzoruaren legeak zer esaten duen, teknikariek ebazten badute obra bat berezko baimenik gabe egin dela, nik bide eman behar diot, eta adierazi beharra daukadana, gaur eztabaidatzen ari geren espediente hau hemen aipatu dena zabalik dagola, irekita dago, ez dago itxita, informazio eskaera bat eginda, bai obran aritutakoei, eta baita han adierazi zuten pertsonei eta erakundeari ere. Beraz, bide bat dauka, eta ez naiz ni erabakitzen duna bide hori non amaitzen den, baizik hemen teknikariek egiten dituzten txostenak guk bide eman behar diegu legeak aditzera ematen duen modura. Beste alde batetik, hemen aipatzen da ez zaiela informatu, baina baita ere aipatzen da beste alde batetik, martxoaren 14ean batzorde bat egin zela, gai honi buruz hitz egiteko, eta batzorde horretako akta irakurrita aditzera ematen da gai honen inguruan dauden jarduketak, eta berri ematen da bertan jasoko duzutela dekretu honetan hitz egiten den notifikazioa 10 eguneko epea emanez, gaiaren inguruan azalpenak emateko, eta hori jakinarazia izan zen dekretu hau jaso aurretik eragindako kideei. Orduan, ez dut oso ongi ulertzen gauza bat eta bestea, kontrajarriak direlako. Eta gare gehiago esango dut, gai honi buruz hitz egiten jardun gara, bai batzorde bat baino gehiagotan, 3 batzordetan, gai honi buruz jarduten aritu gara jada 2. udalbatzan, eta gai honi buruz jarduten aritu gara auzo elkarteakin batera hemen ordezkatuta gauden talde politiko guztiak. Beraz, gaiaz hitz egiten ari gerela ezin da ukatu nire ustez. Beste alde batetik, bai aipatu nahi nuke, eskatzen den edo Josuzuk eskatzen duzun informazio zuzen hori jasotzerako garaian, nik eskertuko nuke nire ganako norabidean ere informazioa jasotzea. Izan ere, zu izan baldin bazara han bertan, eta udaltzaingoa agertu baldin bada han bertan, zu obrak egiten ari ziren bitartean, zu antzinela eta jasotzen barimada udaltzaingoaren gorabehera txosten batean, eskertuko nukenik ere norabide berean zuregatik nireganako aipamen bat izatea, eta ez txostenak irakurtzen ditudanean ikustea zer gertatu den. Hau da, ari zarena eskatzen zu, nik ere zuri eskatu beharko nizuke berdina, zeren informazioa ni baino askoz ere lehenagotik izan zenuen zuk han bertan zinelako, txostenetan jasota dagoen bezala. Orduan, eskatzen duzun hori zuk ere burutzea eskertuko nuke. Eta azkenik aipatu nahi nuke, aipatu dela ura agentziak neri igorritako gutun bat, baina gutun bat da, ez da txosten bat, eta egia da aipatzen dela, ez direla antzeman aipatutako lanekin jabari publiko hidraulikoan kalterik eragin denik. Gauza bat da kalteak eragitea, eta beste gauza bat da obra bat den, eta obra hori egiteko ura agentziak baimendu behar duen edo ez.
Eta hori da guk eskatu dioguna udaletxe honetatik ura agentziari ez ze kalte eragin diren edo ez. Ia obra bat egin den edo ez den egin eta horretarako baimenik eman duen edo ez duen baimenik eman. Hori da guk eduki behar dugun informazioa. Esan dudan bezala azalpenean, udaletxe honek lehenengo momentutik ez luke oztopori jarriko baldin eta dagozkien erakundeek, bai ura agentziak eta baita Gipuzkoako lurraldeko kostaseko erakundeak ontzat ematen badituzte egin nahi diren lanketa horiek, guk ez daukagu inolako arazorik baimentzeko. Orain, guri badagokigu ziurtatzea lan egiten diren horiek badituztela eduki beharreko titulo habilitanteak. Eta hori da egin dugun jarduketa bakarra. Guk noski arazoaren berri badaukagu, baina ezin duguna egin da legeak adierazten dituen betebeharrak bete gabe beste alde batera begiratu eta ontzat eman egiten diren lanketa guztiak. Eta gauden momentua da, eta Josu bai, jaso dugu zure idatzia, noski, eta zure idatzia zabalik dagoen espediente horretan jasota dago, eta espedientea irekia eta tramitatzen ari denean, espediente honek edukiko du bere bidea, udalean espediente guztiak dituzten tramite bideak bezalaxe. Mi esker guztiei. Irakurri dut uste dut Josu hasieran zein den... Josu, irakurri dut, irakurriko dugu berriro arau bidea? Ez, Josu? Hitzartzerik beste talde bigarren hitzartze bat nahi dute motx-motx eta labur-labur? Txaron, emango dizut hitza ongi baderitzozu. Ikusten da beharrezkoa bigarren hitzartze bat? Motx-motx eta labur-labur bada eskertuko nuke. A ver, yo simplemente aclararte una cosa. Yo con toda la... yo siempre he entendido que la política tiene que ir por delante de la administración. Esa es mi filosofía. Y lo lógico, en este caso, es que si de alguna forma hay un incidente en esta materia, por parte de quien de alguna forma tiene la administración y hace los decretos, lo lógico es, como se junta la Junta de Portavoces, llamar a capítulo. Y es un poco lo que digo aquí. Tú dices, no, yo la información mía la podía haber dado. Lo primero es que yo no soy, o sea, yo no sé cuál es lo que la Guardia Municipal de alguna forma ha dicho o ha dejado de decir. Ya me hubiera gustado tener esa información. Y lo lógico, Igor, es que tú nos convoques y dices, oye, ¿qué ha pasado? Tengo esta información de los municipales, ¿qué decís ante esto? Pero no vía decreto, sino en conversación, lo primero. Esa es la política. Y eso es lo que yo de alguna forma he hecho en falta en esta cuestión. Punto. No, nada más. Bai, eta nik Josu eskertuko nuke eta gainera gaur egun hain aktualitateko den eta gobernantza onaren ikuspegi batetik, eta komunikazioa, bakizute nire ateak zabalik daudenak hemen nagoen egun osoan zehar, eta eskertuko nuke, lehen esan dudan bezala, horrelako gertaera baten aurrean, eta legezkotasun ikuspegitik urraketa bat gertatu denaren argipen batzuren aurrean, eskertuko nuke baita ere zintzotasun politikoa. Izan ere, hain aktualitatekoa da gaur bereziki zuen alderdian gertatzen ari dena non jokan molde batzurengatik
nire ustez desegokiak diren jokamolde batzurengatik, estatu bateko lehendakari batek bere burua pentsatzeak denbora hartu behar duela hausnartzeko ia aurrera jarraitzen duen edo ez, atzetik dagoen zintzotasun politikoaren faltarengatik da. Eta hori horrela, gustatuko litzaidake hausnarketa bat egitea, norberak ere horrelako eremu batean eta legezkotasuna zalantzan dagoenean eta ordezkari publiko den heinean, zintzotasun politikoarekin jokatzeko ere hautua hartzea. Eta eskatzen denean informazioa nik deitu behar zaituzte dela biltzeko, zuk ere deitu ahal zenidan niri esateko begira hau gertatu zait eta argitu dezagun egoera zu zinelako udaltzaingoa agertu zenean bertan eta zure izena jasotzen delako bertan zinela udaltzaingoak bere partean jasotakoa. Orduan, nik uste dut zintzotasun politikoa oso garrantzitsua dela eta gobernantza onaren eredua ere badela norberak eskatzen duena besteei ere betearaztea edo. Eta, nik honetan utziko nuke hausnarketa hau. Eskerrik asko. Eta gai zerrendarekin jarraituta, 7. puntua daukagu erregu eta galderak. Puntu honetan Alderdi Sozialistatik jakinarazi digute 2 galdera egiteko badituztela, beraz, Noemi, zurea da hitza. Sí. Yo quería preguntar sobre 2 temas sobre los que está trabajando el gobierno municipal y realizando diferentes trámites. Uno de ellos tiene que ver con el puesta en marcha del autobús municipal, del servicio de autobús municipal. Sabemos por la agenda del alcalde que hace unos días se probó algún otro autobús o minibús y queríamos saber un poco cómo van los trámites y cómo se va avanzando. Y el otro tema tiene que ver con la posibilidad de adecuar aparcamientos disuasorios o aparcamientos en diferentes zonas de la ciudad. El otro día en la radio la concejala de urbanismo, Estichu, comentó que se están haciendo de diferentes gestiones y que que no se sabe si van a avanzar o no. Y queríamos saber con más detalle a qué se refería. Eskerrik asko, Noemi, erantzungo dizu lehenengoari niri zuzendutakoa dela iruditzen zaidalako. Itxengo dut pixkat. Ulertzen du lehenengoa niri zuzendutakoa dela eta bigarrena Estitxuri zuzendutakoa dela, orduan erantzungo dizugu galdera bakoitzari lehenengoanik eta berak bigarrena. Eta lehenengo puntuari dagokionean, lehenengo eta behin esan behar dut eskertzekoa dela nire agenda publiko egiteak laguntzen duela jakitea udal honet jardunean zertan gabiltzan eta baliogarria dela iruditzen zait horrelako galderak luzatzen direnean. Ez da sekretu bat, noski, udal barruko autobus zerbitzua martxan jartzeko asmoa badaukagula eta horretan lanketan bagabiltzala. Jakingo duzuen bezala izapidetu behar da espediente bat alde batetik, baina baita ere ondoren ibilbide bat, ordutegi batzuekin, zehaztu behar dira hainbat gauza eta zenolako ibilgailua ere beharko litzateken hausnartu behar da. Aprobetxatu nahi dut jakinarazteko ere, ez dugula ulertzen hiri barruko garraioa soilik hiri barruari begirako beharrei dagokionean, garrantzitsua dela, baina baita ere gainerako herriekiko lotura duten garraio publikoarekiko beharra ere aztertzen ari gerela, eta zentzu horretan mantendu izan ditugula hainbat bilera Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun diputatuarekin, izan ere iruditzen zaigu herri barruko garraio horrek elikatu behar duela herri barrukoa bai, baina baita ere lotura bat izan behar dula gainerako herrietako garraio publikoarekin. Helburua delako ahalik
eta gehien erabiltzea ibilgailu pribatuak. Ahalik eta gutxiago erabiltzea, barkatu, ibilgailu pribatuak. Noski tramite batean bagabiltza, egia da, zerbitzu prestazio bezala ikusten dugula lehenengo urrats batean herri barruko autobus zerbitzu hori, eta neurri batean aurreko asteetan zerbitzu hori burutzeko ze nolako ibilgailuaren beharra probatzen ari ginen, baina ez soilik ibilgailuaren beharra, baizik baita ibilbidearen beharra, eta ze nolako maiztasunarekin egin dezakegun egin nahi den ibilbide hori. Orduan, aurreratzen ari gara proiektuarekin, baina epe laburrean, hilabeteko epean edo uda baino lehenagotik, nekez ikusten dugu herri barruko garraioa martxan jarri ahal izatea, izan ere izapidetu beharreko espedienteak oraindik badauzka hainbat tramite burutzeko, eta gero kontratazio publikoa ere egin beharra dago, zerbitzu bezala esleituko dugulako. Bai, bigarrena estitxu, mesedez. Bai, arratsaldeon, eta mila esker. Lehengoan egia da, ondo ulertu zenun irratean hortik nindoan. Lanketa bi norantzan edo egiten ari gara, alde batetik da bertakoen aparkalekuari buruzko azterketa bat martxan jarri nahi dugu. Baina, batez ere oraintxe bertan zentratuta gaude, bizitatzen gaituzten edo kanpotik datozen hoien ibilgailu horiek hirira sartzeko, ekiditeko aukerak mahai gainean jartzen, ez? Orduan, ildo horretatik, badago lursail bat, Kandido Saseta plaza eta Jostaldi artean, printzipioz sistema lokal bada, hezkuntzari bideratutako sistema lokal bada, eta ikusten genuen leku egokia izan zitekela, bertan disuasio edo aparkaleku bat egiteko, izan ere, ja bagaude hiri barruan, baina ez gaude nukleoan. Esan dudan bezala, hezkuntzara bideratutako gune bada, eta beraz, hezkuntza saileko pare bat ordezkarirekin bildu ginen, proposatu genien aukerarik egongo zen beraien aldetik nolabaiteko behin-behineko neurri bezala bertan aparkaleku bat egiteko, eta ez digute ezetz esan, beti ere beraien etorkizunerako proiektuari ez baldin badio oztoporik jartzen. Ez zuten ikusten oztoporik, beraiek ere badaudelako momentu batean, hausnarketa momentu batean, denok dakigun bezala jaiotze tasa, dago, enkaida libre, eta, hausnarketa prozesu horretan daudenez, nahiko aukerak ikusten zizkioten. Egia da, enplazatu genula gure burua delegazioan bilera bat egiteko, eta ja proiektuan, gehiago aterrizatzeko. Momentuz hortan gaude. Gero ere baloratu dugu beste eremu bat, aireportuaren ondoan dagoen eremu hori, AENarena da, eta beraz, garraio ministeritzaren bitartez kontaktua egin ondoren, komunikatu zaiguna da, AENak berak baduela proiektua hor aparkalekoa egitekoa, eta beraz, beraiek kudeatuko dutela hori, baina, beraiek ere bat egiten zutela gurekin, eta presioa egingo ziotela AENari, lehenbailen mugitzeko aparkaleko hori, izan ere, nahiz eta aireportuari emango dion gehiago zerbitzua, Gabarrari kaleko eremu guzti hori deskongestionatzen lagunduko du, eta beraz, ongi etorria izango da ere. Eta, momentuz hor gaude, badago beste proiekturen bat, baina oraindik oso berde, eta, baina, momentuz hortan, lanean. Gracias. Beste galderarik, bai, AJ-ren izenean, bai, Kalixa? Arratsaldeon guztiei. Plenoan hasi garen bezala irakurri duzunaren arabera, baimena eskatzen dizut alkate presidente galdera egin baino lehen hausnarketa txiki bat egiteko. Baimena ematen didazun. Vale, pues como decía antes de la pregunta, quiero hacer una pequeña reflexión.
La legislatura anterior, por unanimidad, la pregunta sobre el Palacio Casadevante. La legislatura anterior, por unanimidad, además recuerdo a Xabier Isasi, que era el portavoz de Euskal Herria Bildu, conseguimos un acuerdo político y técnico en poco tiempo para la compra de la adquisición, o sea, para la compra del castillo de San Telmo. Recuerdo que Xabier comentaba que una de las mayores satisfacciones en esa legislatura había sido que habíamos conseguido entre todos llegar a buen puerto, a un acuerdo y se pudo comprar el castillo San Telmo. De esa manera, pues el patrimonio Hondarribia se ve enriquecido. Además, hicimos aquella campaña de visitas guiadas al castillo y tenemos datos también que recogen que la ciudadanía pues, está muy contenta con la compra y con las posibilidades que pueda tener ese castillo, ¿no? Todavía no sabemos exactamente qué se podrá hacer, pero sí hay que hacer la lectura de pues, la planimetría, las excavaciones, pero nos va a dar posibilidades para que ese patrimonio siga creciendo y todos podamos disfrutarlo. Nuestro portavoz, en reunión de portavoces, comentó la posibilidad de valorar la adquisición del Palacio Casadevante. Luego, desde nuestro grupo político sacamos una nota de prensa, recibimos una respuesta por prensa también y creemos que este tema pues, debería ser tratado y hablado conjuntamente entre todos. Es cierto que en noviembre de 2022, tal y como indicó Agotxanitz, bueno, el equipo de gobierno, en la nota de prensa, hubo un acercamiento por parte de los interesados en la venta del Palacio Casadevante. Era antes de las elecciones, luego hubo un cambio de gobierno y bueno, esa conversación se quedó allí y bueno, a posteriori parece que ha habido algún contacto, pero nosotros no tenemos conocimiento e información oficial, ¿no? El palacio dispone de 4 plantas, 3 plantas más un ático y creemos que bueno, puede ser interesante para seguir creciendo. En este salón de plenos se ha hablado muchas veces de los equipamientos culturales y creemos que para redondear y para ya terminar un poco con esos equipamientos culturales podría haber una posibilidad en ese palacio que las 2 plantas inferiores, manteniendo la escalera de la izquierda y el hueco que queda a la derecha para poner un ascensor, pues esa sala de exposiciones que tantas veces hemos comentado en este salón de plenos, pues pudiera llegar a buen puerto o podría materializarse. Es cierto que el precio también que había en noviembre de 2022 y el actual pues es diferente. Y también sabemos, y hemos hablado aquí mucho, que bueno, el interés de lo público sobre lo privado. Hay interés privado para la compra de ese palacio y nos gustaría a nuestro partido que pudiéramos hablarlo y que luego, pues cuando viniera alguien privado, por lo menos nosotros hubiéramos hablado sobre ello y podríamos llegar a algún acuerdo. También se ha hablado mucho en este salón de plenos del remanente de tesorería que dispone este ayuntamiento y podría ser, pues bueno, utilizado en la compra o por lo menos en la valoración de la adquisición de este palacio. Como decía, tenemos esa sala de exposiciones que de momento no hemos buscado ubicación, lo hemos hablado muchas veces conjuntamente todos y creemos que puede ser una buena posibilidad. Por lo tanto, creemos que deberíamos demostrar una capacidad de colaboración, de entendimiento, de comunicación entre los 4 grupos políticos que estamos en este ayuntamiento y tenemos la experiencia de San Telmo, pues creemos que podemos ser capaces de trabajarlo de igual manera. No voy a entrar en los detalles porque no es la misma situación lo del tanteo retracto y demás, pero bueno, por lo menos sería gratificante que en esta legislatura también todos nos quedáramos con esa apuesta por el patrimonio de la ciudad, que lo habláramos y valorar si puede ser o no puede ser. Y bueno, desde EAJ-PNV mostramos nuestra colaboración positiva, colaboradora, para que hablemos. No voy a entrar en las respuestas ni en los tantos por cientos de otras instituciones porque creo que sería mejor hablarlo. Y bueno, si la pregunta es si este equipo de gobierno tiene disposición a valorar la posible adquisición del Palacio Casadevante. Si la respuesta es que sí, que nos gustaría que fuera que sí, propondríamos una visita al Palacio y una reunión de trabajo, no sé si en formato de comisión o de qué manera, o reuniones, las que puedan venir, tanto políticas con los técnicos correspondientes y
Eskerrik asko. Bai, mi esker Kalixa, lehenik eta behin, bai, aipatuko dut, gobernu talde honen konpromisoa ondarribiko ondarea berreskuratzeko edo balioan jartzeko bereziki irmoa dela. Izan ere, lehen aipatu duzun bezala, Santelmo gazteluarekin egindako apustua eta orain hor egin beharreko lanekin konpromiso irmoa daukagu. Egia da ere, epe laburrean jorratzen ari garela ondare katalogazioa daukan beste eraikin baten erosketarekin, eta egia da baita ere Rameri museoaren emaki da lortzeko insistentzen ari garela Kultura Ministerioarekin. Beraz, epe laburreko helburuak eta ideiak, lanketa ideiak baditugu landuak, eskaintzak eginak ere, kasu hontan, baina Casadevante Jauregiari dagokionez, gobernu talde honek momentu honetan daukan informazio gutxitako bakarra da aurreko gobernu taldekoek egindako bisita bat eta diru kopuru baten eskaintza bat, gure iritziz ez dena momentu honetan lehenestekoa, eta horren baitan guk ez ditugu ateak itxiak. Horrela transmititu dugu, ez ditugula ateak itxiak. Hartzen dut konpromiso hirigintza batzordean gaiari buruz hitz egiteko agindua emateko eta eztabaida hori izateko, baina horretan jakin beharra dago, nik ez dut ezagutzen udaletxe honetan behintzat jaso denik eskaintza ekonomikorik, azken aldian behintzat ez da eskaintza ekonomikorik jaso Casadevante Jauregiari dagokionean, lanketarako prestutasun osoa, baina hori ez da gauzatzen egun batetik besterakoan, izan ere horrek aurrelanketa badauka, egoera Santelmo gazteluarekiko ez da berdina inondik inora ere, hasteko ez delako maila berdineko ondare katalogazioan sartzen, beraz ez daukagulako derecho de tanteo y retracto edo, ez dakit euskeraz nola esaten den, eta orduan badaukagu muga bat, dela tasazio baten muga eta guk ezin dugula lehiatu kanpoko merkatuko prezioen gorabera hoietan. Guk muga batzuk baditugu administrazio publiko bezala eta ez daukat momentu honetan ezagutzarik ez tasaziorik badagoen, ez baliotan baloratua dagoen, baino landuko dela gaia udal honetan datozen asteetan edo pentsatze du datozen asteetan, datorren hilabetea baino lehen egin beharko delako ulertzen dut batzorde bat, gaia jorratuko da eta ateak itxita ez, baina ez dut ikusten epe laburreko gauzatze posible bat bezala momentu honetan. Beste galderarik edo? Ongi baderitzozu ez, balin badago galdera gehiagorik, 7 eta 4 diren honetan, amaitutzat emango dugu apirileko ohiko osoko bilkura. Mila esker guztioi zuen ekarpenagatik.